iranago diogun, lehenik eta behin, eskerrak ema, Foro Sozial Iraunkorraren izenean bertaratu zerate prentsa guztia. Gaurko prentsa horreko honen helburua, Foro Sozial Iraunkorra 2018-2019 ikasturtean lagutu dituen erronke berri zuetan partitzea izango da. Azken joetan, aurrera pausu handiak eman izan dira Euskal Gatazka delakoaren konponbidearen norabidean. Eta horrena, edo denok gogoan deguna seguruak izango da etaren armagabetze zibilan eta etaren desagertzea. Baina, hau urratz berezia eta esakuratzen izan baldin bada ere, izan dira beste urratz garrantzitsuak ere, adibidez, indarkeria mota guztietako biktima guztien aitortzaren alorrean, presoen gizartearitzeari buruzko akordu zabalak lortu direla ere aipatu beharra dago, eta alderdi politiko eta eragile sozialen artean elkarrizketa politikoa areagotu dela ere azpimarratu genezake. Aldiz, beste arlo batean jarrerak enkistatu direla ere onartzen dugu, bereziki memoria inklusiboan alegia, edo beste batzuek dioten moduan, guretzat espresio desegokia baldin bada ere kontakizunaren bataila. Arlo horretan, esan bezala, jarrerak enkistatuta daudela onartzen dugu. Hau horrela izanik, aurtengo ikasturteari begira, erronkarik nagusiena bake eta gizabide eskubideetan oinarrituta eta bizitza demokratikorako genetiko oinarria finkatzea izango da. Eta bizitza demokratikoa eraikitzeko orduan, hiru zutabe daudela ikusten dugu. Alde batetik indarkeria mota guztietako biktima guztien aitortza behin betiko urratsak ematea, beste zutabe bat izango litzateke preso dauden pertsonei erantzun integral bat ematea, eta hirugarren zutabea kontakizun guztiak onartuko dituen memoria inklusiboaren erronkari aurre egitea. Arestian, hiru zutabe hauek banan-banan aztertuko ditugu eta zutabe horietako bakoitzean Foro Sozialak datorren ikasturtean izango dituen erronka zehaztuko ditugu. Lehenengo zutabeari dagokionez, hau da, indarkeria mota guztietako biktima guztien aitortzarako behinbetiko urratsak ematea den inguruan, esan behar dugu, aitortza hau guretzat ezinbestekoa dela eta gai honek lehentasuna izango du Foro Sozial Iraunkorrean. Gure ustez, biktima bakar batek ere ezin da aitortu gabe sentitu, eta hori izango da gure helburu nagusia. Helburu honekin, bosgarren Foro Soziala, lehen inguruan lanean jardun dugu joan den ikasturte osoan, eta urriaren 5 eta 6an, Iruñan eta Bilbon, ospatuko da bosgarren Foro Soziala, egia ezagutzeko eskubidea, biktimentzako aitortza eta erraparazioko tresnak lelopea. Bi egunetan zehar, disiplina anitzetako nazioarteko zein bertako adituek gure prozesua engarrantzitsua den gai hau sakontzen saiatuko da. Bestalde, ikasturtean zehar, indarkeria mota desberdinetako biktimekin lanean jarretuko dugu, beraien arteko topaketa sustatzen. Kasu batzuetan, topaketa hauek publikoak izango dira, bere garaian Iruinean, Gasteizen edo Gernikan gertatu ziren bezala, baina sarri askotan topaketa hauek pribatuak edo eremu pribatuan gertatuko dira. Eta biktimen zutabearen erronkekin amaitzeko, argitu gabeko kasuak edo egiaren gabeko kasuak lantzen jarraituko ditugu, beti ere pasaden martxoaren 17an Miramar jauregiak aurkeztutako txostenaren ildotik. Gogoratu nahi dugu, bertan, txosten honetan argitu gabeko kasuak 182 zirela adierazi genuen.
hauen inguruan ere lantzen jarraituko dugu datorren ikasturtean. Elkarbizitza demokratikoa eraikitzeko bigarren zutabea preso dauden pertsonei erantzun integrala ematea dela adierazi dugu. Preso dauden pertsonen egoeraren inguruan foro sozial iraunkorrak pasaden uztailaren 24ean adierazi zuen bezala adostasun zabala dago. Hala ere, duela egun batzuk esan genuen bezala, iragarritako urratsak ez emateak frustrazioa ere ekar lezake. Eta hori ere nabarmendu nahiko genuke. Honela, joan den asteazkenean barne ministroak iragarritako pausoak nor gertatuko diren horrez zain geratuko dira. Hala ere, zutabe honetan bai bi urrats nabarmendu nahi ditugula. Bata, preso dauden pertsonen egoerari erantzun integrala ematea, elkarri bizitza demokratikorako ekarpen batzu dela aitortu nahi dugu. Alderdi sozialistak badaki gai honetan jendartearen sustendu zabala daukala, erakunde publikoena baita ere, alderdi politikoena, sindikatuena, eta udara honetan aditzera eman den bezala, herri honetako biktimek ere zentzu honetako jarrera baikorra adierazi dute. Beraz, Madrilgo Kongresuan gehiengo batek bat egiten duen aldarrikapen honekin. Beraz, Sánchezek jakin badaki aurrera pausoak ematen hasteko erabakia hartzen duenean, babes guzti hauekin kontatuko duen. Eta hori izango da, hain zuzen ere, zutabenetan gure beste helburu bat. Madrilen edo Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan edo Iparraldean behar diren gehiengoak lortzeko lan egingo dugu gai honen inguruan. Bestalde, Rajoyren garaietatik errepikatu dugun bezala, badakigu kontu hauek denbora ere behar dutela, hau ez da urrats bakar batean emate, faseka gertatuko den zerbait izango da. Eta foro sozial iraunkorrak orain arte bezala lanean jarraituko du era diskretuan fokuetatik urrun hala gertada fase guzti hauek gerta daitezen. Gobernuak berak zehaztu dituen urgentziazko arloetan pausoak ematea garrantzitsua dela ere deritzogu. Zehazki, gaixo dauden presoen inguruan, 70 urtetik gorako pertsona presoen inguruan, hurbilketaren alorrean eta lehen graduaren alorrean. Elkarbizitza demokratikoarekitzeko 3. zutabea kontakizun guztiak onartuko dituen memoria inklusiboaren erronkari aurre egitea dela ere adierazi dugu. Ez gara ezer berririk esaten ari, memoria inklusiboaren alorrean jarrerak inkestatu egin direla adierazten dugunean. Galdera da, orrialdea pasagabe, dauden kontakizun guztiak barne bilduko dituen memoriaren oinarriak nola landu behar dira. Lan horretan, edo lan horren emaitzan, inorrezita baztertua sentitu. Lan horren emaitzak, etorkizunari begiratzea ahalbideratu behar du, gure iragana ahaztu gabe noski. Baina galdera gehiago ere badatuzkigu gai honen inguruan. Elkarbizitza demokratikoa eraki ahal daiteke memoriaren auzia konpondu gabe, bal dago orrialdea pasatzeko arriskurik. Biktimen aitortzan edo preso dauden pertsonen inguruan adostasun zabala lortu baldin badira, gai honen inguruan, memoria inklusiboaren inguruan, bal dago horrelako adostasun zabal bat lortzeko aukerarik. Eta esan beharra dago, kontrakoa, hau da, adostasuna gai honetan ez lortzea, ukatu egin behar alzaio euskal jendarteari horrelako adostasun zabal bat, ez aldegu horrelako memoria baten eskubiderik. Galdera asko dira, eta ikasturte honetan zehar denak erantzuten saiatuko gera, beti bezala ahalik eta proposamen inklusiboenak eta zeharkakoena egiten noski. Bukatzeko, hurrengo hilabeteetan Eusko Legebiltzarrari begira egongo garela adierazi nahi dugu. Bertan, polizi gehiegikerien euskal legea birformulatzea aurreikusten da,
baita ere memoria eta elkarbizitzaren ponentziaren lana bukatzea aurre ikusten da. Arlo garrantzitsu hauetan, akordiorako gaitasuna egotea espero dugu, kontrakoa ez dutzetelako ulertuko.